Eusko Jaurlaritzak Arabako mahastiak sormarka berria baimendu du. Hau da, Araba Errioxako zenbait upategik bultzatu duten zigiluaren behin-behineko baimena indarrean sartu da. Gauzak horrela, hurrengo urteko uztak Arabako mahastiak sormarkarekin merkaturatzea espero dute. Ikusteko dago orain zer gertatuko den Errioxako kontseiluak eskatutako esklusibotasunarekin. Udako lehorteak eragina izan du lehen sektorean, batik bat mahaztigintzan. Aurtengo uzta espero zuten baino lehen jaso behar izan dute, eta horrek ondorioak izan ditu Arabako Errioxako upategietan. Hala ere, egoera oso desberdinak bizitzen ari dira mahastizainak haien baliabideen arabera. Kandido Beza upategi familiarra da, Villabuena Araba Eskuernagan kokatuta dago, eta familiako kideen artean aurrera eramaten dute. Upategi familiarra gara, lehen orain ja gero eta gutxiago, baina Arabako Errioxako eredua izan dena orain arte. Orduan mahatsa biltzeko bai behar dugu jendean. Eskuz egiten dugu, gurdira botatzen dugu, eta gero ja lagoetara, andanetara. Hartzidura eta gero, mahatsa oinekin zapaltzen dugu. Zintzo upategiak berriz aurten ikaragarrizko aldaketa bizi izan du. Villabuena Arabako upategia zen eta oso txikia baita ere. Alabaina inbertsio handia egin du eta Guardian upategi berria ireki dute baliabide eta teknologia berriekin. Oraintxe heltzen dira traktorea mahatsarekin eta deskargatu egiten dugu tolban. Gero doa despaliladora batera, non banandu egiten dugu fruitua, mahatsaren fruitua, alde batetik eta bestetik raspon. Hori doa depositoetara, tanketara, eta horazten da fermentazioa egiten. Aldaketa izan da izugarria, izugarria eta hobera. Hemen nola ditugu makinaria berria, prensa berriak, ardo mota ezberdinak egiteko, ere bai, orain arte ezin izan ditugunak egin. Aipatu dugunez, lehorteak eragina izan du aurtengo mahatz bilketan, baina ondorioak oso desberdinak izan dira upategietan. Madurazio prozesua ez da berdina izan, mahatsak behar du bere ibilbidea egin, bere denbora behar du. Bai kolorea, bai aziotasunean eta nabaritzen da. Azkenean ez da izan zera prozesu normala. Txikiagoak izan dira eta pisu gutxiagokoak, orduan murriztu egin da pixka bat uzta. Sorpresa bat eraman dugu, ze oso kezkatuta eta beldurtuta geuden. Aber aurtengo mahaztiak nola konportatuko ziren, zein motatako kalitatea izango genuen, eta egia esan sorpresa bat eman digu mahaztiak, ze gogorra den landare hori, eta nola ekarri duen fruitua oso pozik gaude. Horrekin batera beste bereizketa bat aintzat hartu behar dugu, zigilua. Bi upategiak Arabako Errioxakoak dira, ahatik soilik Kandido Beza Arabako mahaztiak zigilu berriaren alde dago. Mahastizainek azpimarratu nahi izan dute izen berri hori beharrezkoa dela euren nortasuna zaintzeko. Mendia eta Ebro artean kokatzen da. Horrek eragiten du eguraldi berezia, lur bereziak. Eta gero mahastien kokapenak, aldapatsuak, mahastiak txikiak dira. Dena eskuz egin behar izaten da. Azkenean ari gara esaten gure nortasuna dela, gure mendeetako
eredu bat mantendu nahi dugula eta aurrera jarraitzeko hilala bizikoa dela uste dugu guk bentsat, desberdintzea, diferentziatzea. Momentuz, aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin komertzializatuko da, Eusko Jaurlaritzako behin-behineko baimena atzeratu delako. Hala baina, hurrengo urteko uzta zigilu berriarekin kaleratzeko asmoa dute. Liburua 4 ataletan banatzen da. Abia puntua 2012 urtean jaso zuen izendapenaren laburpena, 10 urteetan garatutako proiektu eta ekimenak, erronka eta proiektu eraldatzaileen bila eta azkenik ondorioak. Lehenengo atalean zehazten dute nola lortu zen hiriburu berdearen izendapena. Bigarrenean berriz zerrendatzen dira izendapena jaso zuenetik arlo honetan zer aurrera pauso eman diren. Hala nola airearen kalitatea hobetu da, mugikortasuna jasangarriak aurrera egin du, behi eta tranbiari esker eta zuhaitz gehiago plantatu dira. Bestalde, erronkei dagokienez, jasangarritasunaren esparruko estrategia indartzea, klima larrialdiari erantzun propioa ematea eta 2030 urterako hiri karbono neutroa izatea besteak beste. Gauza asko ditugu egiteke eta horiek ere jorratu beharko ditugu, ez? Eta orain erronkari nagusiena 10. urteurren honetan izango da lotzea, ez? Ingurumenarekiko politikak, ez? Gure lehiakortasun ekonomikoarekin. Eta hori da hain zuzen ere lortu nahi duguna. Batetik, lehiakorrak izateko ekonomia aldetik, eta bestetik neutraltasun klimatikoa lortzeko datozen 10 urte hauetan, ez? Gure ongizatea eta bizikalitatea mantentzeko. Inguru giro gaietako ikastegiaren zentroak eta Gasteizko udalak liburu honetako aleak banatuko ditu, hala ere online formatuan eskuragarri dago udaleko webgunean. Suposatzen da Nafarroako gobernuak bihar onartuko dituela aurrekontuen aurre proiektuak. Elma Saizek, Ogasun eta Ekonomia Kontseilariak adierazi zuen duela aste bat bihar onartuko zela testu hau. Momentuz PSNeko Altzorrezek adierazi du akordio globala dagoela, baina oraindik Podemos eta EH Bildurekin negoziaketak ez dira amaitu. Hala, egun baten buruan akordatu beharko dute, akordioa lortu beharko zuten azaroaren 4ean entregatu nahi bai dute parlamentuan. Las cosas van bien, que hay reclamaciones evidentemente por parte de algunos grupos y que habrá que solventar, pero no tenemos ninguna duda de que acabarán siendo solventadas y por lo tanto los navarros y las navarras pueden estar tranquilos porque habrá unos nuevos presupuestos. Hemos hecho propuestas, estamos esperando contrapropuestas y mañana nos reuniremos para valorar si se aceptan o no. El voto no lo decidimos ni el parlamentario, ni siquiera la coordinadora, lo decide nuestro Consejo Ciudadano de Navarra, al que tendremos que rendir cuentas sobre esta negociación y después escucharle para decidir finalmente cuál es el voto en relación a los presupuestos. Ertzaintzak egindako erresoluzio horren arabera, Gasteizko klinika baten aurrean errezatzen zuen abortuaren kontrako taldeak, ekintza hori eraikinetik 80 metrotara egin behar zuen. Mugimenduak idatzia ez zuen begi onez ikusi eta errekurtso bat jarri zuen. Gauzak horrela, EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi du Ertzaintzak egindako erresoluzioa. Gasteizko klinikaren aurrean egiten dituzten protestak ugarituz doaz. Osasun zentroaren atarian ia egunero arrozarioa errezatzeaz gain kartelak eramaten dituzte zenbait mezurekin. Abortuaren kontrako mezuak dira hain zuzen ere. 40 egun bizitzaren alde, 2004 urtean Ameriketako Estatu Batuetan sortutako mugimendua da, eta euren helburua da abortatzeko eskubidea deuseztatzea. Azken egunotan, 80 metrotara dagoen desanparado zelizan elkartu dira, baina aldaketa honen ondoren klinikara bueltatuko direla aurre ikusten da. Bestalde, Donostiako Azkabide klinikan ere Gasteizko bezalako protestak egin ohi ditu kolektiboak. Hala ere, kasu honetan epaile batek arrazoia eman zion klinikari eta protesta egin dutenak eraikinetik 100 metrora egon beharko dira. Autoak dioenez, haurdunaldia etetea doazen emakumeen intimitatea eta abortatzeko duten eskubidea urratzen dituzte protesta horiek, baita klinikaren langileen eskubideak ere.
Euskaraz ikasi eta bizitzeko aldarrikapena albiste da egun hontan. Igandean Nafarroa Oinezen jendetza elkartu zen ikastolen aldarrikapen egun berezi honetan, baina hitzordu gehiago ditugu aste honetan. Esate baterako gaur Larragan bertan D ereduan ikasteko aldarrikatu nahi dute manifestazio baten bitartez, eta horretaz gain asteburuan herriberan ere hitzordu nagusiak izanen ditugu. Goizean Ablitasen Herrigoraren auzolan erraldoia izanen da eta arratsaldean hor dago ekimenaren manifestazioa. Badaude atxikimenduak sare sozialetan parte hartzeko eta baita ere Nafarroa osotik prestatuko dira autobusak bertara joateko. Euskara ereiten. Horregatik, mila esker Euskara babesten ari zareten guztioi. Beno, irudiak ikusi berri ditugu, balorazio ona, ez da, horrekuspenak bete dira? Bai, oso pozik gaude, egun arrakastatsua izan zen, egun edo asteburu esan dezagun, bi egunez ospatu genuen gure Nafarroa Oineza, eta gaur aje emozionala geratzen zaigu. Aipatu duzu ez da, zertarako erabiliko duzu aurtengo irabaziak? Bueno, 3 helburu nagusi izan ditugu beti, lehena izango litzateke euskara eta euskal kultura eta faia eta zonaldean sustatzea, eramatea, aisialdira eramatea eta horretan gabiltza. Ondoren, etorriko lirateke helburu ekonomikoa dutenak. 2 eraikin ditugu, horietariko bat nahiko zaharkitua geratu da eta gure proiektu pedagogikoa aurrera eramateko espazio berriak sortu behar ditugu. Eta azkenekoa, 2011 Oinezari esker, sortu genuen DBH-ko eraikina, izugarri polita dena, baina zorak ekarri dizkigu eta zor horiek ja gainetik kendu nahiko genituzke behingoz. Laugarren aldia izan da, Tafalla Nafarroa Oinez ospatu izan dela, duela 36 urte izan zen lehen dabiziko hori, eta ordutik aldaketa handiak gertatu dira, baina hizkuntza eskubideen aldetik zein da egoera? Bueno, egia da, oztopo desberdinak izan ditugula ikastola sortu zenetik, 52 urte daramatzagu lanean, oztopoak, burokratikoak, legalak izan dira, gaur egun bestelako batzuk dira, egia da, egoera oraindik ez dela nahiko genukena bezalakoa, aurre egin behar zaie garraioaren arazoei eta bestelako batzuei, eta tamalez beti ospatu behar ditugu horrelako festak esateko eta oihu egiteko hemen gaudela, euskal hezkuntza nahi dugula eta erraztasunak nahi ditugula. Bain, zuzen ere zeuen ikastola Nafarroako erdialdean kokatuta dago, eta urtez urte, euskalduntzeko bide horretan hasia ere induzu, leloarekin bat eginda. Zer ez da nahi du horrek, hainbeste pertsona euskalduntzeak? Bueno, hori bat da egia esan, orain atzeraka egiten duzunean, 7 familiekin hasi zen gure ikastola, ikastolari esker euskara euskalduna izaten ari da, eta azken belaunaldi hauekin loraldi polit bat izaten ari garela esango nuke. Oso garrantzitsua da esatea euskaraz bizi daitekeela, komunikatu gaitezkeela, dantzatu, abestu, eta horregatik aisialdia oso garrantzitsua da, zerbait landu behar duguna, eta esango nuke horretan gabiltzala eta naiz eta bidea oraindik luzea den, ongi ari. Milioiak eta milioiak urtero aurrekontuetan abiadura handiko trenaren obretara bideratzen diren kopuruak. 16 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik eta atxetean erakundek ezarretako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gastua 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala ere oraindik geltoki eta zati batzuk egiteko daude eta azken gastuen aurreikuspena 10.000 milioi eurokoa izan daitekela uste da, ELA sindikatuaren eta EH Bilduren arabera. Datorren urteko aurrekontuei dagokienez Espainiatik behintzat 118 milioi euro bideratuko dituzte Euskal Herritik igaroko den AHT-aren obrekin jarraitzeko.
Bada diru kopuruak handitzen doa zenean, azpiegituraren amaiera data ere atzeratzen doa. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskali delakoaren eta Iruñaren arteko lotura nondik egingo den oraindik erabakitzeke dago, Gasteiztik edo Ezkiotik egingo den alegia. Hala ere momentuz bi obrekin aurrerantz jarraitza erabaki dute. Berez Ezkioko geltokiaren obrak amaituta izan beharko luketenean amaitzeke daude. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Bestalde iragan udan Espainiako Garraio Ministerioak eta Jaurlaritzako eta Iruñeko gobernuek bi obren arteko loturari heltzeko aurreikusita zuten bilera bertan behera geratu zen. Horren ordez irailaren 13an Pedro Sánchezen eta Maria Txibiteren exekutiboak bildu ziren, eta Iruña eta Altsasu arteko zatiaren trazaduraren plangintzan eta exekuzioan aurrera egitea erabaki zuten. Ildo horretan proiektuen mapen arabera Altsasura hurbiltzea, Gasteizerantz tiratzea eta Ezkiotik urruntzea da. Dena den Espainiako gobernuak urtebete atzeratu du Gasteiza edo Ezkio aukeratzaren azken erabakiaren data, baina zenbait aditu diote Gasteizen aldeko apustua eginda dagoela. Egoera jasanezina bilakatzen ari da. Inflazioak gora egin eta egiturazkoak ziren arazoak azkartzen ari diren honetan, langileon eta herri sektoreon diru sarrerak eta beharrezkoak ditugun zerbitzu publikoak murrizten ari dira. Eta Urkullu eta Txibiteren gobernuek ez dira erabiltzen ari indarrean dauden eskumenak herritarren bizi baldintzak ziurtatuko dituzten politikak egiteko. Finantza sektorea, oligopolio energetikoa, patronala eta oroar elite ekonomikoak dira gehiengoaren pobretza eragin eta egoera honekin etekinak pilatzen ari direnak. Lan eta bizitza duinak bermatu eta merkatuen esku hartzeko garaia da. Udazken honetan, herri honetan inorratzean ez gelditzeko borroka egiteko prest gaude, eta langile eta herritar orori deialdi hauekin bat egitera dei egiten diogu.
urriaren 18ko adierazpenarekin guk hiru helburu nagusi genuen, ez? Lehenik eta behin esan beharra dago, guk esaten dugu adierazpen horretan esaten duguna horrela pentsatzen dugulako. Eta guk pentsatzen duguna esaten dugu. Puntu horrek esaten zuena zen gatazka konpontzeko besteak beste biktima guztien aitortza eta erreparazioan aurrera egin beharra dagoela. Gu adierazpen horrekin horixe egin nahi izan genuen, ez? Bere momentuan esandako gauza berbera. Guk uste dugu garai haretan esandakoa bigentzia osoa duela. Eta zerbait gehitzekotan esango nuke haura dela gure posizioa, inalterablea den posizioa, betirako eta betikotasuna duen posizioa, eta zentzu horretan gure apaltasunetik herri honen elkarbizitzari egiten diogun eta egin genion ekarpena. Atortxurroken 27. edizioa ospatuko da abenduaren 17an Atarrabian. Agurdoinuak eta elkartasuna tonaka beste urte batez, osotara 17 talde eta 9 estreinu izanen dira. Aurten esate baterako Sociedad Alkoholika, Merina Gris edo Mafalda taldeak egonen dira bertan. Berriro ere askatasun taupadak izango dira protagonista Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienean.
Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Inigo Martinez Zaton, Elkarrekin Podemos Iuren legebiltzarkidea, eguerdion ongi etorri. Kaixo egunon. Bueno, gizarte desberdintasunak areagotzen ari direla, hori izan da atzokoan arartekoak adierazi zuena eta testuinguru honetan aurrekontuak negoziatzen hasiko zarete aurki. Zenolako aurrekontuak beharko lituzke Euskal Autonomia Erkidegokak? Eta baita ere atzo Azpiazu sailburuak adierazpen batzuk egin zituen eta gaur rementeriak ere bai, non esaten zuten rekaudazioaren aldetikan, rekaudazio rekorra izango dugula, hori egia da. Eta rekaudazio errekor hori inbertsio sozialerako erabili behar da, hezkuntza publikorako, osasun publikorako, diru sarrera bermatzeko, errenta indartzeko, enplegu publikoa sustatzeko, eta baita ere krisi garai honetan, energiaren presioak ikusita nola dauden, eta elikagaien presioak ikusita nola dauden, jendea babesteko erabili behar dira. Ezin dugu onartu, Azpiazu sailburuak adibidez, lasaitasun eta egonkortasun aurrekontu batzuk izango balira bezala aurkeztu zuena atzo, ez? Behar duguna da, interbentzio publikoa jendea babesteko. Aipatu duzu, Ogasun sailburuak atzokoan esandakoak, besteak beste ere adierazi zuen zerga den harira, ez dela zergak jaisteko momentua, ez da igotzekoak ere, zer deritzozu? Jaisteko Euskadin zaila da gehiago jaistea. Aurreko astean ezagutu genuen oso eskuindar den instituto baten txosten bat, non esaten zen estatu mailan, Madrid atzean, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa dago dela, presio fiskalean edo justizia fiskalean hobeto esan da gure terminoetan barkatu esan da. Eta gaur datu batzuk birpasatzen adibidez sozietate zergan Europa mailan presio fiskala euneko 2,4 ingurukoa da eta hemen euneko 1,5koa. Aldea handia da, ELA sindikatuak egin zuen txosten batean adibidez, beraiek esaten zuten 4.000 milioi euroko errekaudazio gehigarria lortu algenuela zerga hori igotzen, eta azkenean sozietate zerga moskinak sorpetzen ditu, ez bakarrik enpresa baten jarduna, eta orduan ikusten dugunela margena badago justizia fiskala gehiago lortzeko, Euskadin oso atzeratua gaude zentzurretan, eta justizia fiskal horrekin politika publikoak eta inbertsio soziala ordandu daiteke, bestela ezin da ordandu. Zerkera gosten du politika fiskal progresibo hori ez egiteak Madrilen egin duten bezala ze aberatzen gaineko zerga horrekin? EAJ-PNV betidanik beto bat jarrita dauka eskerra guztiari, guri partikularki, baina eskerra guztiari fiskalitateari buruz hitz egiteko. Hori daramagu dezaten bizitzazoan. Eta hori ikusi behar dugu nola 2017an PNVek, Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak sinatu zuten orain indarrean dagoen reforma fiskala. Beraiek esaten dute, itxaron behar dugu azterlan bat egitera, baina hori esaten zuten duela 3 urte, esan zuten duela 2 urte, aurreko urtean, eta orain esaten dute. Hori ez da inoiz helduko, beraiei zaielako interesatzen. Eta jendeari interesatzen zaiola da justizia fiskala berriro mahai gainean jartzea. Eta orain aurrekontuen eztabaida honetan berriro noski jarriko dugu mahai gainean zergak dirudunei igotzeko margena dagoelako. Eta ez bakarrik, atzo aurreko astean iragarri zen deflaktazio berri hori iragartzeko. Deflaktazio hori ez da progresiboa, dirudunei mesede egiten die, eta horrek esaten du aukerak daudela beste gauza batzuk egiteko, baina beraiek momentu honetan bakarrik nahi dute zerga politika horretan eskuinarekin adostea, eta berriro esaten dugu mai gaineratuko dugula reforma fiskalaren beharra. Erabiltzen duten argudioa delako ez dela momentua zergak igotzekoa, testuinguru ekonomikoa eta soziala ikusita zer deritzozua? Baina zergak igotzea nori? Momentu honetan euskal langileria, euskal enpresariek baino diru askoz gehiago termino relatiboetan, baina baita ere absolutoetan ordaintzen dute. Lehen, duela 10 urte, adibidez, langilek ordaintzen zutena eta enpresek ordaintzen zutena ia parra zen. Momentu honetan, langileek ordaintzen dute ia zergen euneko erdia. Eta enpresek bakarrik euneko 24. Orduan hor margena dago. Aldaketa handia eman da, neoliberalismoaren garai honetan, 2008tik aurrera, eta
momentua da langileria fiskalitate progresibo bat izateko, seguk esaten duguna da zergak ez direla igo behar, baizik eta egon behar dena da justizia fiskala. Gehiago daukatenak, gehiago ordaintzea, bakarrik hori. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritzarekin batera akordio batera iritsi zareten, diru-sarrerak bermatzeko errentaren gainean, besteak beste, ura jasotzeko 23 urtetik 18 urtera jaitsi duzue baldintza hori, zenbatekoa 803 eurora igo duzu eta baldintzak ere malgutu dituzue. Nori eragingo dio mesede batez ere aldaketa guzti honek? Bueno, era zaurgarri batean dauden pertsonei, batez ere gazteei, batez ere pentsioak kobratzen duten eta gehienak diren emakume hoiei eta lan oso prekarioak daukaten langilei. Azken finean akordio hau egiten duena da 23-tik, zuk esan duzun moduan, 23-tik 18 urtetara jaistea era orokorrean eta baita ere bete behar diren baldintzak errestea, diru-sarrera bermatzeko errenta hori lortzeko, eta baita ere egoera zaurgarrietan dauden kolektibo askori, adibidez, enpadramenduaren baldintza hori kentzea, adibidez, bilantza matxista pairatu duten emakumei, eta beste egoera oso larri edo zaurgarri batean dauden kolektibo askoei. Eta, pentsatzen dugu akordioa ona dela, eta espero dugu orain gehiago zabaltzea, eta beti esaten dugun moduan, diru-sarrera bermatzeko errenta euskal gizartearen lorpen bat da, ekimen hiritar legegi baten bidez aprobatu zena, eta guztien artean defendatu behar dugu, ze eraso asko jaso ditu azken urte hauetan, alde batetik gestio txar batekin, bestalde batetik PP eta PSOEk sinatu zuten erreforma horren partez, eta baita ere, kaleetan PPek, Vox eta beste elkarte batzuk askotan martxan jarri duten diru-sarrera bermatzeko errenta horren kontrako kanpainen partetik. Orduan defendatu behar dugu, hobetu behar dugu, eta guztien artean sindikatuen parte hartzerekin, atzo manifestazioa burutu zuten elkarte askorekin, beste alderdiekin bermatu behar dugu, ze azkenean justizia edo babes sozialerako erreminta ezinbestekoa da. Prozesua ez da akorde honekin amaitzen beraz? Ez, oraindik zuzenketak eta ponentzia eratuko da, legearen ponentzia eratuko da, beste zuzenketa batzuk mahai gainean daude, era orokorrean esan dezakegu PPek ekuazio horretatik atera dela, baina beste alderdi batzuk daude oraindik adostasun hori zabaltzeko, eta nik uste dut ona izango zela, ze hemen jende askoren etorkizuna jokoan dago, eta nik uste dut merezi duela esaten den moduan eskuak zikintzea. Testuinguru ekonomiko honetan soldatak ez dira azten ari inflazioa bezain beste, patronalak zein puntutaraino blokeatzen du egoera honek, egoera hau? Patronala era struktural batean blokeatzen du, bai hemen eta bai estatu osoan, Confebask eta COE zentzu horretan daude oso lerrokatuta, eta atzo bertan berriro Yolanda Díaz presidente ordeak mahai gaineratu zuen patronalaren blokeo hori. Atzo ikusi genuen nola sindikatu guztiak edo gehienak Bizkaiko metalgintzako konbenioa edo hitzarmena negoziatzen ari duten sindikatu guztiak berriro mahai gaineratzen zutela metalaren patronalak blokeatzen zuela akordioa, eta nik uste dut hemen Eusko Jaurlaritzak isilik dagoela, eta hitz egiten duenean, beti hitz egiten du moderazioari buruz, eta moderazioari buruz hitz egiten duenean, hitz egiten du sindikatuek bere aldarrikapenak moderatu behar dituztela. Eta momentu honetan sindikatuek bakarrik justizia aldarrikatzen ari dute, KPI igotze tasa soldatetan refleju bat eukitzea, eta momentu honetan Confebask hemen blokeatzen ari ditu hitzarmen gehienak. Ikusi genuen nola uda horretik Arabako metalgintzako hitzarmena posiblea izan zen, eta espero dugu sindikatuen presioagatik eta presioaren gatik, eta baita ere Eusko Jaurlaritzak norabide aldaketagatik egiten badu, ze momentu honetan esaten dudan bezala isilik dago konflikto edo gatazka hauetan, egoera aldatzea, behar dugu soldatek igotzea, ezin dute balio gehiago galdu.
Ukrainako gerrari egosten zaio askotan bizi dugun testu inguru ekonomikoa, inflazioaren gorakada hori, eta bien bitartean Madrilgo aurrekontu orokorretan defentsarako gastua nabarmen igo da, ehuneko 25 kritikatu duzuena gainera eskutuan mantendu izan duela Sánchezek. Bideo diplomatikoa hila dagoela esango zenuke? Zaila da, eta zer azkenean politika eta diplomazia beti zaila izan dira, eta batez ere testuinguru batean, Europa mailan non ikusten dugu diskurtso bakarra dagoela, egia da, eta aldez aurretik gauzak argi usteko Rusiakin baditu zuela Ukrainiak, eta horrek nazioarteko zuzenbidearen urraketa oso nagusia dela, ondo, giza eskubideen urraketak ematen adirira, bai, Rusiaren armadaren partetik, baina baita ere salatu behar dugu Ukrainiaren gobernuaren jarrera, 12 alderdi legalizatu ditu eta baita ere giza eskubideen urraketak egiten ari ditu, gerra guztietan bezala, baina horrek ez dio garrantzia kentzen, eta behar duguna momentu honetan da diplomaziaren bidea hitz egitea. Hau gerrak ez dira irabazten, beti galtzen dira, orduan eskatu behar dena da, gero eta hildako gutxiago sortzen duen egoera bat. Eta horrek bakarrik, edo irtenbide bakarra da negoziaketa, bake akordio bat sinatu behar da Ukraina eta Rusiaren artean, eta baita ere beste Europar Batasunaren parte hartzearekin, eta horrelako proposamenak mahai gainatzeagatik leporatzen digute edo diete beste pertsona batzuei alde batekoa zarela, eta ez, hau da bakearen aldekoa izatea, eta azkenean Rusiak arma nuklearrak ditu adibidez, eta baita ere otan asteburu honetan egonda joku edo aktibitate batzuk egiten arma nuklearrekin ere bai, eta nik uste dut merezi duela esfortzuak zentratzea diplomazia horretan bai. Eta horrez gain ez, Europara begira eta gure ekonomietara begira, gerra luzatze horrek zenolako testu ingurua ekartzen du gurera? Bueno, ikusten ari gara nola, baina ere bai horretan gustatzen zait azaltzea daukagun krizia gerrak areagotu duela. Baina krisia bazetorrela, bazegoela, aldaketa klimatikoaren krisia eta baita ere material faltaren krisia eta presioen gorakada, gauza guzti horiek gerrak areagotu ditu, baina bazeuden. Orduan, dena den, bai giza eskubideen aldetikan eta baita ere ekonomiaren eta ongizatearen aldetikan gerra gelditzea da ezinbestekoa. Ez dauka inolako zentzurik aurrekontuak igotzea defentsan, Europa mailan armetan gastatzea elikagaietan edo energian gastatu beharko genukena, eta orduan zentzu handiko proposamena pentsatzen dugu dela gerra gelditzea, bai Ukraina herritarren mesedetarako eta baita ere Europar osoko herritarren mesedetarako bai. Ez dira gutxi aurretik politikoki dauden erronkak energiaren alorrean esaterako hartu beharko lirateken neurriak esaterako. Iñigo Urkullu lehendakariak kurtso politikoaren hasiera herri itunak nabarmendu zituen. Horiekin bat egiteko zer da beharrezko Elkarrekin Podemosen ustez? Esan genuena edukiak. Herri akordioak eta auzolana esaten dutena beraiek, beti auzolana beraien Espainetan, baina gero gauzak martxan jartzeko edukiak normalean faltatzen dira. Egia da, oraintxe bertan, ez dakit herrituna bat den edo ez, baina akordio importante bat da, diru-sarrera armatzeko errentarena. Ados, hor edukiei buruz hitz egin dugu, gorakada batzuk lortu dira. Guk 6 legebiltzarkide baino gehiago izango bagenitu, segura eski lorpen gehiago lortuko genitu eske, baina lortu duguna, eta herritun bat da edo akordion bat da. Eta gainontzeko akordiotarako berdina behar da. Edukiak eta guretzako oso garrantzitsua diren bi irizpide, jendea babestea eta sektore publikoa, guztiontzat lan egiten duen sektore publiko horrek, hezkuntza, osasuna, kulturan, hainbat lekutan, egoitzetan adibidez, hori indartzea. Bi zentzu horietan, lehendakariak badaki gurekin kontatu aldugula, baina normalean kontrako norebean doaz.
Esaterako hizkuntza itunean bai, lortu zela akordio zabal bat, lehen momentu horretan bertan, itunaren basutabeak eratzi zirenean, baina dagoeneko kritika ugari egin diozue batez ere zirriborroari, ez? Legearen zirriborroaren testu hori, eta kritika horietako bat da kuoten behin betiko amaitzeko eskaera hori, nahiz eta duela urteak debekatuta egon, oraindik ere kobratzen delako. Horixe ez dago itunean? Ez, itunean bai, aurre proiektuan eta orain arte argitaratu diren arau eta dekretu edo dekretu proiektuetan ez. Duela 40 urte debekatuta daude kuota kobratzea EAEn eta estatu osoan, eta ikusten dugu nola itunpeko eskola esan nuke guztiak, edo 89% kobratzen dute kuota hauek. Eta kuota batzuk, 20 eurokoak dira, eta bueno, gure auzoetako itunpeko eskoletan kobratzen dira, baina ere daukagu sasi elitezko eskola batzuk non 180, 200 euro kobratzen dira, eta horretaz gain diru publikoa jasotzen dute. Hori, nik uste dut jende guzti hori edo jende gehienari txartu iruditzen zaiola, elitezko edo sasi elitezko hezkuntza bat diru publikoarekin ordaintzea, eta horren kontra eta eskola publikoaren alde sinatu genuen akordio hori, eta lehen esan duan bezala berriro eskuak bustitzen, eta seguretzat oso erosoa izango zen bakarrik gure eskina batean gelditzea eskola publikoa aldarrikatzen, eta punto, baina nola badakigu transformazio bat eman behar den gure helburua lortzeko, euskal eskola publiko hegemoniko bat lortzeko, sinatu genuen akordio hori 43 neurri konkretu horiekin. Baina, hortik sinatu eta gero, arau guztiak, 6 urteko itunak sinatzeko garaian atera den dekretua, araua barkatu ez da dekretua, edo planifikazio dekretua, horretzen ditu akordio horren printzipio nagusiak. Beraz, ez gaude ados, ikusiko dugu orain aurre proiektuaren bilakaera, baina momentuz ez gaude bat ere posik Eusko Jaurlaritzaren jarrerarekin, eta azaroak bostean eskola publikoaren aldeko eragilek manifestazio bat planteatu dute, eta babestuko dugu zeren eskola publikoa momentu honetan, eta gainera garai hauetan defendatu behar dugu justizia sozialaren erraminta potenteena bezala. Behin baino gehiagotan ez, aipatu duzue hori, itunean bildutakoa ez dela betetzen ari momentuz, kolokan egon daiteke zuen babesa? Gure babesa legearekiko, berriro dinot, edukietan oinarrituko da, eta eskola publikoa babesten, eta edatzeko prozesu bat neurri konkretuekin, segregazioaren kontrako neurriak baldin ez badaude barkatu. Eta baita ere, sasi elitezko eskola itundu honen kontrako neurriak ez badira hartzen. Eta orain daukagun egoera dikotomiko hau ikusten badugu luzera doala, guk ez dugu aztuko legea. Hori argi eta garbi badakite gobernuan, bakigu ez zaiela gustatzen, baina gure jarrera irmoa da Euskal Eskola Publikoaren defentsan. Zer iruditzen zaizu Euskal Herria Bildu bezalako alderdi batek horrelako hezkuntza legearen alde egiteak? Bueno, Bilduk ituna sinatuzun guk bezala, Bildurekin hainbat gauza aman komunak ditugu, baina hezkuntza eredua ez da bat, beraiek beste Euskal Hezkuntza Sistema propioa deitzen diogu, gure proposamena Euskal Hezkuntza Publikoaren sistema deitzen diogu, eta horraldeak nabarmenak dira, beraiek ikastolak sartzen dute hezkuntza publiko zerbitzu horretan, eta guk ez daukagu, eta beti izaten dugu, guk ez daukagu ezer inorren kontra, baina bai eskola publikoaren eta euskal ez publikoaren defentsa guztia egiten dugu, eta hor aldeak ditugu, eta kontraesanak guk gureak ditugu beste arlo batzuetan, eta gestionatzen ditugu, eta Bilduk erabaki behar du, zergatik beste zerbitzu publiko batzuetan, demagun osakidetzan idez, beraiek baldarrikatzen dute kudeaketa publiko osoa eta hezkuntzan ez. Hori beraiek erantzun behar duten galdera bat da. Kontraesana ikusten duzu orduan?
Bueno, kontrasana edo beraien printzipioen defentsa bat, baina gurekin ez dute bat egiten, edo guk ez dugu bat egiten haiekin puntu honetan ez. Itunez eta akordio ezari garela, datu bat EITB atzokoan jakinarazi zuena ez, legealdi honetan zehar EAJak eta PSek legeen ehuneko 70 baino gehiago oposizioko taldeen babesarekin onartu dituztela ez, zein irakurketa egiten duzu honen inguruan? Bueno, oposizioaren erantzukizuna eta batez eta baita ere legegintza honetan, aurreko legegintzan 8 lege aprobatu ziren, bakarrik. Legegintza honetan ja aprobatu dira 21. Eta aprobatuko dira, edo behintzat josatuko dira, ia 50. Orduan, normala da, arlo batzuetan ere bai, alderdi ezberdinen artean ados jartzea, eta nik hori arazorik gabe, eta baita ere daude arau oso tekniko eta administrazioari buruzko gauza asko jorratzen dituzten lege teknikoak ere aprobatu dira multxo horretan, eta baita ere, berriro dinot, oposizioaren erantzukizuna, eta puntu batzuetan, adibidez, diru sarrera bermatzeko errentaren erreforman, ere, borondate bat egon da gobernuaren partetik negoziatzeko, baina ere bai, eta atzo EITB taldeak argitaratu zuenean, ere erantzun genuen oposizioak, bai H Bilduk, bai Elkarrekin Podemos Izquierda Unida, eta bai hiritarrek aurkeztu zuten herri ekimen lege horretan, diru sarrera bermatzeko errentari buruzko lege proposamen hori, gobernuak, edo gobernuak, hobeto esan da, PNVek eta PSOEk kontra bozkatu zuten. Hau da, guk daukagu borondatea gobernuak aurkezten dituen legeak jorratzeko, negoziatzeko, eztabaidatzeko, batzuk alde, beste batzuk kontra eta beste batzuetan abstentzioa, baina Eusko Jaurlaritzak 199 batean kontra bozkatu du oposizioak aurkeztu ditugun lege proposametan. Adibidez, gure kasuan jokua arautzeko lege horretan, eta baita ere enpresa energia publiko bat sortzeko proposamena. Orduan, aldarrikatu behar dugu ere bai, beraiek etxeko lanak dituztela oposizioarekiko zentzu horretan. Aipatutako proposamenen artean esaterako Elkarrekin Podemosek egindako bat da alokairuen prezioa mugatzeko proposamen hori. Eusko Jaurlaritzak badu eskumenik hori legeztatzeko? Gauzak egin daitezke, adibidez, estatuan aprobatu behar den lege hori heltzen den bitartean, lan guztia horreratu, eta hori aldarrikatu du hainbait aldiz, heltzen bada aurten edo horrengo urtean, gero Eusko Jaurlaritzak beharko du beste urte bat lanak egiteko, zonas tensionaz deitzen direnak neurtzeko, tasatzeko, eta non interbenitzen den, esku hartzen den erabakitzeko, eta guk aldarrikatzen dugu hori aldez aurretik egitea. Eta baita ere, hemen daukagu etxebizitza lege nahiko potente bat, adibidez, non etxebizitza eskubide subjektiboa daukagun, baina duela urteak ez dela aprobatzen lege hori garatu behar duen dekretu nagusi bat etxebizitza eskubide subjektiboarena adibidez. Eta hori egin dezake. Eta ez du egiten. Zer gaitik? Bueno, alderdi sozialistak edo ez dakit alderdi sozialista den edo Arriola sailburuaren jarrera ez dakit patxadas hartzen du, ez dute ikusten behin eta berriro mahaigainean dugu guk eta adibidez stop kaleratzeak plataformak edo beste talde batzuk, eta behek lasai daude betiko gauzak egiten, eta etxebizitza politika publiko handia daukagu Euskadin, baina ez da nahikoa, eta etxebizitza berriro dinot, etxebizitza legea garatzeke daukagu Euskadin, eta ez dute egiten, beraiek ez dakit ja oso eroso daudelako boterean, edo gobernuan, edo ez dakit zergatik, baina ez dute egiten. Baina, errealitateari kontrastea egiten, kalean dagoen arazo nagusienetariko bat etxebizitzarena da, eta batez ere gazteentzako. Gaztelagun programa dago, baina ez da heltzen jende guztiarentzako, eta baita ere ikusten dugu nola, batez ere Bilbo, Donosti, Gasteizen eta herri handienetan alokairuak gero eta gehiago igotzen direla. Eta egia da, estatuko gobernuak 2% igoerak bakarrik albidetzen dituela, debekatuta daudela hortik gorako igoerak, baina jatorrizko egoera oso presio altukoa da. Donostikoa
1000 eta piku, Bilbon 1000 inguru, Gasteizen 800 inguru, eta hori momentu honetan gazteek ezin dute ordaindu, eta gaztetatik kanpo gizartearen zati oso handi bat, orduan neurri gehiago behar dira, baina ez dituzte martxan jartzen. Eusko Jaurlaritzan, Eusko Legebiltzarrean, hobeto esan da, Elkarrekin Podemosek proposatutako beste kontu bat da ere, arma nuklearrak debekatzeko ituna sinatzea, ez da aurrera atera, PSE eta EAJaren aurkako botoekin, Vox eta PPrekin batera, zein azalpena aurkitzen diozue? Ez dugu oso ondo ulertzen, egia ez dugu, 2017an horrelako ekimen bat babestu zuten, eta batez ere, momentu honetan, lehen hitz egiten genuen bezala, gerra kontestu batean gaude, berriro diogu, Rusia potentzia nuklear bat dela, OTANek ere bai, eta atzo Boaventura dos Santosen hitzaldi batean egon nintzen EHUn, Sarrikon, eta berak esaten zuen oso argi, testu inguru arma nuklearrak erabiltzen den testu inguru batean, ez daude irabazlerik. Guztio galduko dugu, eta oso egoera larria batean gaude, eta egia da, Eusko Legebiltzarrak ez du Ukrainako gerra geldituko, baina bai, diplomaziaren aldeko esfortzu horien parte bat izan daitekela, eta ez dugu lertzen nola PNV, PSek, PP eta Voxekin batera horren kontra egin zuten. Diplomaziaren momentu honetan edo diplomaziaren beharrearen momentu honetan beraiek gerraren edo diskurso gerreristaren horren aldekoak agertu ziren, eta ez dugu benetan ez dugula ulertzen nola diskurtso hori mantendu alduten. Boto intentzioari begira, Eusko Jaurlaritzak duela egun batzuk argitaratu du soziometroa, eta haren arabera hiru hiriburuetan benazko joera izango luke Elkarrekin Podemosek, zein hausnarketa egiten duzue? Soziometroa, egia esateko, azkenengo urteotan nahiko egonkorra izan da, 8% eta 11% artean kokatzen gaitu, inkesta bat da, eta horrela irakurtzen dugu, baina gure esfortzu guztiak noski egingo ditugu, inkesta horiek gainditzeko, adibidez Bilbon, justo datuak eta inkesta pizkat aztertzen, eta justo nire lankida den Xabi Jimenez Bilboko zinegotziak polito badenez hor egon zen ikusten, 3 zinegotziatarako oso boska gutxi faltatzen dira, eta hori da erronka, ze gainera horrek ahalbidetuko du EAJak inkesta horren arabera gehiengo absolutua ez izatea, eta nik uste dut komeni zaigula guztioi, beraiei nik uste dut ere bai, gehiengo absolutuetatik urruntzea. Orduan, lana geratzen da, guk lanean jarraituko dugu gure gaur daukagun koalizioarekin, eta saietuko gara ere bai, beste alderdi batzuekin, koalizio hori astea, eta baita ere, zenbait herrietan talde independiente batzuekin lan egiten ari gara, hautagaitza potenteagoak aurkezteko, eta ikusiko dugu nola, gero ere bai, gure boskak beharrezkoak baldin badira gehiengo alternatiboak martxan jartzeko, hor egongo dira, eta horretarako nik uste ezinbestekoak garela, alderdi sozialistaren PNV-rekiko daukan dependentzia hori ganditzeko, eta baita ere, EH Bilduk hainbat lekuetan edo hainbat aldietan daukan zalantza horiek gainditzeko. Gure papera ezinbestekoa da. Orduan ez dizuek kezkarik piztu inkestak? Kezka beti, noski. Azkenean inkesta momentu konkretu baten isla dira, eta noski guri gustatuko litzaiguke beste inkesta batzuk mahai gainean ukitza, baina guk lan egiten jarraituko dugu gure ideiak mahai gaineratzen, kaleetan eta instituzioetan, eta saituko gara inkesta horiek gainditzen. Azken galdera bat, urte hurren batei lotuta, gaurkoan izan ere 25 urte betetzen dituelako Guggenheim Museoak, zer uste duzu ekarri diola Bilbori eta Euskadiri? Nik uste era kolokial batean kriston aldaketa izan dela Bilborako eta Euskadirako, Guggenheim Museoa, eta baita ere berarekin etorri den transformazio guztia. Eta baita ere, transformazio hori kulturan, basea izan duela kulturan, egia da, gero, arazo bat daukagula ez Guggenheimekin, baizik eta
turismoarekiko daukagun gero eta gehiagozko dependentzia horretan, eta baita ere ze motatako ekonomia eta lanbide motak ekartzen duen. Orduan, nik uste dut gauza da dela turismoaren eta kulturaren aldetikan Guggenheim oso ona izan dela, eta Bilborako ere bai, eta beste aldetikan, aztertu behar dugula horrek edo turismo dependentzia horrek ekartzen ari dituen ondoriotan, eta baita ere Guggenheim buruz hitz egiten aldarrikatu behar dugu 25 urte pasata, bai garbitzaileen eta bai Guggenheim langileen lan baldintzak hobetu behar direla, eta ezin dugu onartu Bilboko Udalak, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak beti esaten duten aitzakia, fundazio pribatu bat dela, bai, baina justo Bilboko Udala, Eusko Jaurlaritza eta Foru Aldundiaren parte hartzarekin. Orduan, eredua edo ginda jartzeko lan baldintzak hobetu behar dira Guggenheim, bai. Iñigo Martínez Zatón, Elkarrekin Podemos Ziuren legebiltzarkidea, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Horrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solasaldiari bide emateko. Gaurkoan gurean izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte. Jauzi digitalari esker, telebista guztietan ikus daiteke aurrerantzean Hamaika Telebista. Edozein etxetatik, Hamaika, zuzenean, zein nahieran ikusteko aukera ematen digun aplikazioa aurkeztu baitu Hamaikak. Aplikazio hau instalatzeko Google Play plataforman Hamaika bilatu, klikatu, deskargatu eta abian jartzea besterik ez duzue. Esango digute ez darela inor, ez dela posible eta egotekor, etxaiari hartu ez eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin iratxua garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren onai, egunak jaten dira urrengoaren zai, hau eman digute baina ez du nahi. Entzuten alduzu, lehertzea data, edatzen ari da. Baina ez zarata, eroriko dira, zimendu zarra, usteltzen ari da, lingo garaietan, godorro garaietan. Eroriko dira, gaur izan nahi ditut, zera besten dudan, bi mondoren dudan, auto bat egin du, egiak elkudan, itzulerako zubidenak zutan. Esango digute ez garela inor, ez dela posible eta egotekor, etxaiari hartu ez eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Entzuten alduzu kolpeka maiua, ezin da gelditu haren mugimendua, maiua gugara gugan da autua, bakarrik ezin dut heldu nire eskua. Eroriko dira, zimendu zarra, usteltzen ari da, lingo garaietan, godorro garaietan. Eroriko dira, gaur izan nahi ditut, zera besten dudan, bi mondoren dudan,
Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, Hamaika egin. Eta egunero legez, solasaldiari bide emango diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Aranda ere, eguerdion. Eskerrik asko. Memoria historikoaz hitz egiten hasiko gara, gaurkoan heldu zaigun berri bati helduta, hain zuzen ere, Pedro Asua, 21 urte hilez zituela, hil zuelako tropa frankistek Aragoin, tropa frankistek Bilbo hartu zutenean atxilotu ondoren Jakara eraman zuten, eta bertan esekutatu zuten, auzitegi militar batek epaitu eta gero, eta beste asko bezala, hobi komun batean lorperatu zuten, izenik gabe, baina gaurkoan, oraingoan, atzokoan, hobeto esan da, Arantzadi Galdakako udalaren eta senidei esker gorpuzkiak aurkitu dituzte. Setuko dugu informazioa. Informazioa, Pedro Asuaren gorpuzkiak aurkitu dituztela, adibide bat besterik ez da, izan ere hainbatek eta hainbatek oraindik bilatzen saiatzen ari direlako, euren senideak, frankismoak hildakoak, eta aipatu bezala hobi komunetan lurperatutako horiek, ez, eta adibide bat besterik ez da, ez, zenbat eta zenbateko prozesu luzeak diren hauek, urteko prozesuak, urteko lana, eta batez ere, ez, familien lanatik ateratakoak, ez, kasu honetan Arantzadi eta Galdakako udalarekin batera egindakoa. Bai, nik kasu hau ezagutzen dut, Josu Larrea, Pedro Asuaren ilobaren bilaketa izan dalako, eta ni, bera ezagutu nahuen uda honetan Galdakaon, eta daramatza, 30 urte baino gehiago, bere osaba bilatzen, ez? Eta, lehenengo pista, eman ziotenean, izan da, Pedro Asuak, baino lehen, Josu Larrearen amari, bere aizari karta bat idatzi zion, eta karta horretan esaten zuetan, ea egunen baten Bilbon elkartzen garen berriz. Pasau jakon, bera esekien zer pasau jakon, zer pasau behar zitzaiola, eta bera, hori pasau jakon azkenian, ez? Ni hemen, bereziko nuke ez, Galdakao udalaren laguntza eman dagoena oso garrantzitsua izan dela, eta Arantzadik egiten dagoen lana eskertzekoa da, ez? Elkarlan honi esker, Josu bere osaba aurkitu dau, eta hori oso garrantzitsua da, ez? Danok batera familia babestu, eta bere familiei aurkitzeko errestasunak ematia. Carmelo. Bai, erabat adoz Maialenek hain ondo esan duerarekin, eta beste puntu bat aipatzeagatik, 85 urte pasa dira, 85 urte, ez da? Eta hau da, puntu txiki bat, eta oraindik ere hor ozeano bat gelditzen da argitzeko. Horrek zer esan nahi du, nik uste dut argi adierazten duela gure herriaren da herritarren historia lurpean dagola. Hori da, hain zuzen ere, lurpean aurkitzen da Euskal Herriaren da Euskal Herritarron
historia. Mutila 21 urterekin hil zuten, eta 85 urte ondoren bere familia izan behar izan da, laguntza eskatu, Galdakako udal eta alkate eta talde berezi bat suertatu behar izan da hori laguntzeko, eta gero Arantzadi hau da, zientziaren lan zuzena, ez da txalogarria erabat. Antropologia, historia, zientzia ari dira lan bikaina egiten, gure herriaren da herritarren historia lurperatua 21. mendean, nik uste argitzeko eta ateratzeko lur gainera, nik uste dut horrek asko esan nahi duela, ez da memoria bakarrik da, herri ukatu bat nola mantentzen duten lurpean. Hori ikaragarria da, ez da frankismoa, ez da, Franco ere 50 urte dela hil zen, ez da, ze egoeratan bizi gara euskaldunok. Nik uste dut zerpentsatu handia eman behar digula honek guztiak benetan. Bain zuzen ere, honi buruz hitz egiteko bat egingo dugu zuzenean Galdakako alkatearekin, Inigo Hernandorekin, pantaiaren bestalbuan duguna, eguerdion Inigo. Bueno, aipatu dugu, ezta, Pedro Asuaren gorpuzkiak dozu biratzeko, aurkitzeko, urteetako lana egin duzuela, 2019tik aritu zaretelako Arantzadirekin eta senideekin ere lanean, baina atzokoan, bide luze horri amaiera eman zenioten, egun garrantzitsua izango zen, ezta? Bai, oso garrantzitsua. Uste dut, oraindik ez dela amaitu prozesua. Josuren zenitarteko hau karriko dugu egunen batean Galdakaora, baina prozesu honek hainbat eta hainbat urte dauzka. Egia da, orain dela urte asko eta asko familia jada kontaktuan jarri zela udalarekin, hemengo memoria historikoaren elkarterekin, eta legegintzaldia ziren, Josu gurekin kontaktuan jarri izan berriro, eta abiatu genituen izapide guztiak. Ez da bide erreza izan, egia esan hainbat eta hainbat izapide egin behar izan ditu bidetik, bai Jakoko udalarekin, bai Aragaiuko gobernuarekin, bai hemengo Arantzadiko elkartearekin bai proiektua aurkeztu izan genuen, beraiek euren eskua luzatu ziguten eta Lourdes Arrasti jarri zuten proiektuaren zuzendari moduan. Eta hainbat eta hainbat agente daude hemen, Jakako zirkulo republikarra ere bai, hango hilerriko, izan da, erregistroaren jarraipen oso zehatza egin dutelako urteetan zehar. Eta aipatu nahiko nuke, agente guztiak gaude hemen, batera lanean, baina kuriosoa da, edo kurioso eta tristea benetan, baina Jakako hilerrian 200 gorpu baino gehiago dituzte. Eta kasualidadez edo, Pedroren gorpua lehenengo kasua izan daiteke, desobiratzen dena. Aipatu duzu, ez da prozesu luzea izan dela, urteetakoa, elkarlan handia eskatu duena, izan ere esaterako 2005 urtera arte, haren zenideek bazekien hilde egin zutela sua, baina ez zekiten askoz gehiago, ez da? Horrek ere erakusten duzen olako desinformazioa, ziurgabetasuna dagoen horrelako gaien gainean, adibide bat besterik ez aipatu duzun moduan, 400 pertsona, hobi komunetan lurperatutakoak jakan bertan, hause lehena, beraz, itxaropenerako ate bat ere zabaltzen da honekin, ez da? Bai, hori nabarmendu nahiko neuke, Galdakako udaletik. Egia da, hango erregistroan agertzen zala, epaiketa sumarizimo bat egon zala, eta 1928ko otsailaren 7an, Pedro Asua epaitu zutela, eta kondenatu zutela hiltzea. Gero, ez zuen kointziditzen Kanposantuko erregistroarekin, ze hantxe, adibidez, agertzen zen, otsailaren 7an, sin nombre bat hilobiratu zutela, egortzi zutela. Eta, horre, ariari tiraka, eta hango jente hitz egiten, jakan badute Galdakao gogora daukagu, hemengo memoria historikoko elkartea, herrian, hantxe ere zirkulo republikano deitzen dena, eta orduan, puzle baten moduan, pieza guztiak lotzen, azkenan ikusi izan, eta euren laguntzaekin ere, egun hauetan jakan zirkulo republikanoko jente nagusia, egon da, batez ere,
bere garaiko historiak entzun zituenak eta enterradoreak esaten zeban eta zerrez. Eta, asmatu da non egon daiteken Pedroren gorpuzkiak non dauden. Oina den frogaren zain gauz, Josu Larrea etorri zan gugaz bidaian, hemengo historialari bat ere eraman genuen, eta, ona etortzean, Josuren izekoarekin, aden frogentzako lagin batzuk hartu ziren, bego esan etorri, nagusia bada. Eta frogaiek esaten badeuri ez dela baztergarria, ez dela froga exkludentea esaten den moduan, Pedroren gorpuzkiak direla ziurtatu ahalko dugu. Eta esperantza izpibaz baldu jakibe bai, jakako familia eta zenitarteko guzti horiei, 200 gorpu baino gehiago badukiz antxe ehortzite. Eta badakit be bai, kasu honen ondorioz, jada hango alkateari be, bilera batzuk eskatu dutzi zela, euren kasua ia zelan bideratu aldeurien jakiteko. Zabaldu duzue beraz. Inigo Bernardo, eskerrik asko gaurkoan azalpen guzti hauek emategatik eta Hamaika Telebistaren galderak erantzutegatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zeu ere. Aipatu dugun bezala, ez da zein garrantzitsua den zirkulu hau istea, ez da hainbat eta hainbat urteren bueltan, ziurgabetasuna, ez jakintasunaren bueltan, erreparaziorako hain garrantzitsua den gorpuzkiak aurkitzea eta desobiratzea. Garrantzitsua da kasu hauek jakitea eta kausa hauek publikatzea, zeren eta berak izan dagoen moduan, kasu honi esker, esperantza gehiago piztu da eta 80 gorpu baino gehiagoko zulo bat bilatu da. Hortaz, badaz familia asko, oraindik ez dakitela non dauen bere senideak, eta pista bat da, horrekin hasteko. Bai, ez dakite, Carmelo. Bai, nik uste alkateak hainbat erreferentzia oso zehaz da oso interesgarri eman dituela, pista interesgarriak eman ditu, ez da? Lehenengo epaiketa sumarizimoa aipatu du 1938. Bueno, epaiketa horiek ez ziren epaiketa eta gainera oraintzu erabaki da ez estatua gelditzen direla. Beraz, hori ez da epaiketa da, erailketa kriminal bat. Sublebatu kriminal eta hiltzaile militar batzuk egindakoa. Hori bere izenez deitu behar dugu modu zehatzean da zientifikoan. Hori da, erailketa antolatu bat kriminal talde batek, aldra batek egina, ez da burutua. Pedro Azuarena eta beste hainbat 400 inguru aipatu ditu inguru horretan bakarrik, ez da? Hori benetan da genozidio bat, hori hola da, ez da? Eta gero gainera horren gainetik esan du izenik gabe, sin nombre, agertzen zirela. Hau da, ukatzen zaie bizitza eta ukatzen zaie izena eta jatorria de euskalduna direla. Nik uste dut benetan egoera eskandaloa dela eta eskandalo dimensio horretan ipini behar dugula. 85 urte pasa ondoren, hemen eskandalu bat bizitzen desagutzen ari gara. Da interesatu nagusiak nonbait, hori argitzeko ikusten duzu. Galdakaoko herritar sumeak, alkate hau, Soriona berari eta Arantzadi elkarte zientifikoak da historialariren bat. Ez estatu Espainiarra, orduan horra agertzen da elementu bat oso interesgarria eta lotura bat. Lotura bat, estatu hau noiz sortzen da, praktikanan sortu zen, sublibazioaren ondoren. Eta lotura bat mantentzen da, estatu horren sorkuntza orduan eta orain estatuak nola jokatzen duen. Gero beste puntu batean ere ikusiko duguna. Nik uste hasi behar dugule euskaldunok, anedota kontatzetik ondorio zientifiko batzuk ateratzera. Da hori importantea da. Honekin lotuta ere ez da, atzokoan beste urte hurren bat, Lasata Zabalaren galen baiketa eta erailketarena, datorren urtean 40 urte izango dira, eta ingurumari honetan ez da, foro sozialak estatuko biktimak babesteko eta horiek aitortzeko proposamenak luzatu ditu, ikusiko ditu.
ikusi duzuen ez proposamenak bi interpelazio zuzen, bata Espainiako gobernuari eta presidenteari eginiko mina aitortzeko eskatuz, eta bestetik Eusko Jaurlaritzari eskatuz agenda instituzionalean sartu dadila urte burrena eta zabalkunde pedagogikoa egitea. Proposamen hauek errealitatetik nahiko urrun daudela gaur egun ematen du, zer uste duzue? Errealitatetik zuk ondo esan duzun bezala oso urrun daude zergatik. Ez dutela nik uste proposamenak ez dira txarrak, baina ez dute sakontzen benetan errealitate horretan. Begira, hor ikusi diren irudiak min sakon baten irudia dira, senideak, lagunak nola hartzen duten, uste dut, Lasata Zabalaren gorpuzkinak nola hartzen dituzten. Ezen ikusi bigarren partea, eta da Polizia Espainiarrak eta Ertzaintzak nolako, izenik gabeko kargak egin zituzten hilerrian bertan, eta Onjarbiko aireportuan, ni neu biktima izan nintzen, aportu zidaten beso bat, karga horietan, parlamentario nintzela, eta justu gorpuzkinak ailegatu ziren, hori ez da gertu, baina hori ere historia beraren parte bada, ez da. Baina zergatik diot ez dela nahiko sakontzen, begira, Lasata Zabala modu benetan, izenik ez dauka hori zer egin zuten horiekin, ez da, Ipar Euskal Herrian atzilotu egoaldera eraman Donostiako egoitza, gobernuaren egoitza ofizial batean, gogoratu Donostian, lotu, torturatu modu basatian, gero erailtzeko, hain gaizki zeuden ze erailtzeko agindu eman general batek, Guardia Zibilen generala izango zen Rodríguez Galindo batek, eraman urrunera, eta kare bizia gainera botata desagerrarazi, horrek ze izen dauka, ez da? Baina, hori nok egin zuen? Egin zuen PSOE-ren gobernu, Madrileko gobernu baten ordezkariek, adibidez, Gipuzkoan ordezkari ofiziala zenak tartean, eta Guardia Zibilak eta goimanduak, orduan, horiek dira halako basakeria absolutoa egin zutenetik boteretik hori azteko, ez da? Eta gero dago bigarren arazo bat, hemen biktimak, eta sortutako biktima dira bakarrik nonbait, eta hauek zer dira, ez da? Orduan, izkutatu nahi da, etakoa gainera orkesten dira kriminal basati bezala eta inolako motivaziore gabe horari direna borrokan, eta hauek, estatu ordezkaria zer dira. Nahi da, izkutatu hemen konfrontazio oso latza zegoela, eta jatorria eta oinarria politikoa dela. Da herri honi esaiola bide politikorik eskaintzen, da eskaintzen oraindik ere. Ordan gauza horiek aztertu behar dira sakon, historia zeo zertarako dago, anedota kontatzeko nik uste dut. Da kasetariok ere ikasi behar dugu trascenditzen anedota horiek. Hor dago, estatu Espainiarraren ardura sakon bat, kasu honetan da beste batzutan, baina hau benetan paradigmatikoa da, eta gero dago hemengo aginte erakonde batzuren erantzunkizuna, babestuta kolaboratu egiten dutelako estatu krimen horiekin. Hori da errealitate historikoa eta hori da ikuspegi zientifikoa. Eta hasi behar gara jadanik lehen esan dugun bezala ondorioak ateratzen. Begira, gaurko testuinguruan jende honi eraildakoei terrorista dituko litzaike. Bardin egin dute egunotan, Jonke Paparot kartzelatik atera denean, ETB berak zentzuratu egin ditu, berari buruzko bertso batzuk, por cierto, gaur Jacques Esnal ere atera dute, ez dakit berriro zentzuratuko duten albiste hori ere, eta gero egunotan, entzun dugu lehendakaria bera, etako partaide batzuei buruz, egun dugak eta bi esaten, Guggenheim inaugurazioan, eta bar. Hemen bakarrik alde bat ikusi nahi da, eta bestearen izkutatzea egiten da zergatik, hor nik uste erantzunkizun ardura bat dagoelako ere Jaurlaritzaren beraren aldetik. Gauzak argi esan behar dira. Hemen arazo handi bat daukagu. Hemen ez da bakarrik biktimak guztia konsideratzea. Hemen konsideratu behar dena da gatazka gogor eta latz bat gertatu zela, da oraindik ere ez dela gainditu eta ez dela ikusi nahi. Gaur Ukrainian borrokatzen diren soldadu zer terrorista dituko diegu? Logika bera aplikatuz. Ez dugu ikusiko beraien artean dauden biktimak, eta Putin zer da, heroi bada orduan, esan nahi dut. Izan gaitezen koherenteak han eta hemen azterketak egiten direnean. Hemen gatazka bat izan zen,
estatuak kriston krimenak sortu zituen, eta batez ere estatuak ukatu egiten dio orduan, eta orain ere estatu honi soluzio demokratiko bat. Da hor dago jatorriko arrazoa. Eta hildo horretatik ez, kuriosoa da, behin eta berriro elkarbizitzaren aldeko diskurtsoak entzutea, behin eta berriro ez, biktima lehenengo mailakoak eta bigarren mailakoak betikotzen diren bitartean, Maialen. Bai, hori da, oraindik asko falta da, ez, estatuen biktimek sufritzen duten tratamendu asimetrikoa gainditzeko. Eta hori pasitan da, justo estatu espainola, ezin dago aitortu berak egindako zen gauza bat, ez, oso zaila da, eskatzen dute, ez, estatu espainola eta Pedro Sánchez aitortzea zer gertatu zen, ni hori ez dut uste pasauko danik ikusi genuen, ez, Aieteko Bake konferentzian, Otegietaren mina, etaren biktimei, beren mina adierazi zien, eta aitortu zauen, ez, ni hori ez dut uste Pedro Sánchezek egingo dauenik urrengo gortian. Lasata Zabalaren urte hurrenean, 40 urte hurrenean. Eta, jakitasun asko dago, gal eta estatuen biktimei buruz, estatu sekretu ofizialak ez dakigulako, ez, eta ni galdetu nahiko nuke ez, noiz ezagutuko ditugu, zergatik oraindik eskutatzen dira. Hain gobernu sozialista badago Espainian, zergatik ez halako gauzak esan, publikatu eta aitortu gertatu zen mina. Hori bakarrik, reforma horretan betikotu nahi dituzte sekretu horiek, ez gutxienez 50 urte gehiagoz sekretupean utzita. Noski, hemen gauza bat euki behar dugu argi, kasetariok, historialariok eta oroar herritarrok, ez da. Demokrazia ez da estatu baten edo gobernu baten gainean esarri daiteken etiketa bat. Ez da hori, demokrazia da egoera bat, estatus bat, gainera iraunkorra bihurtu behar dena. Eta demokrazia izan behar da bide bat arazo politikoa daudenean konpontzeko. Eta hori estatu espainiarrean gaur egun ez da gertatzen. Ordan alferri da tituluak aireratzea, orain ikusi dut Alemaniako politikari bat, Kataluniako kasuaz eta hitz egiten esan du, berak ondorio bat atera duela, Espainiar estatu ez dela demokrazia bat. Asuntoa zer balio dute, etikete balio dute edo gertaera balio dute, ez da? Eta benetako egoera iraunkorrak. Nik uste dut, Aieten bertan eta baita ere, orain egiten diren balorazioetan, falta da urratz bat ematea. Eta da, biktima guztiak mingarriak gertatzen dira, eta dolua eman behar da guztiekin bai, baina hori baino sakonago, hemen aitortu behar da nolako gatazka dagoen, da estatua bera ze portaera eukizuen eta daukan. Eta da demokraziaren ukazioa. Eta orduan ukazio hori da erreparatu behar dena. Euskaldunok behar dugu geure bidea esan, geure kultura, geure nazioa, geure hizkuntza eta geure estatua nahi badugu antolatzeko. Da hori izango da demokrazia. Bestela estatua ari da joko zikina egiten. Da estatua apoiatzen dutenak berdin. Eta hemen ez dit balio niri, eta asaratu egiten naiz gainera horrekin, hemengo lehendakari bat, azten denean, diskurso ideologiko eta sasietikoak egiten, da alde bat kondenatu egiten du, berari galdetzen diot, Ukrainiakoa zer dira, terrorista dira, orduan, alde bat kondenatu eta kolaboratu egiten du beste aldearekin, estatu krimenak manten daitezen lurpean ikusten dugun legez. Hori ez da jarrera zuzena. Aurrera goitze egingo dugu ere Guggenheimen urte horrenaren arira gertatutakoaz, baina lehenik eta behin gaitzatatu behar dugu eta abiadura handiko trenaz ere hitz egin behar dugu gaurkoan. Izan ere, zirriborroak, hau da, Madrilgo aurrekontu orokorren zirriborroak, aipatzen duelako 2027 atzeratuko dela obren amaiera gutxienez, eta horrek ez da nahi du epe ofiziala zegoen baino urte bat gehiago atzeratuko dela, eta ez hori bakarri gogoratu behar dugu duela 16 urte hasitako proiektu bat dela, dagoeneko milioiak eta milioiak xautu dituena, eta oraindik bukaera data zehatzik ez duena.
aurreikuspenen arabera 2028ra arte itxaron beharko dela, eta datu ekonomikoei begira ere bada zer esanik. Euskal Y-koak soilik 4.200 milioi euroko aurrekontua bazuen hasieran, dagoeneko 5.000 milioi xautu dira, eta 7.000 milioi inbertitzea iritsiko dela aurreikusten da. Honi buruz hitz egiteko lehenik eta behin pantailaren beste albora joko dugu, bertan baitugu Iñaki Petxarroman, Berriako kazetaria da bera, eta askotan landutako gaia du, HT-arena. Eguerdion, Iñaki? Eguerdion, kaixo, zemouz. Aipatu bezala, urtero bezala aurtengoan ere, Espainiako aurrekontu orokorretatik milioika euro bideratuko dira HT-aren obra horretarako, baina dena den gainkostuak aipatu ditugu, oraindik ere amaitze datarik ez duen proiektua dela, eta aipatu duzu, ezta, Berrian egindako erreportaje horretan titularrazten HT-aren puzlea osatu ezin dagoela. Zein da argazkia hain zuzen? Bueno, argazkia, segun nora begiratzen denez, segurazki mendebaldeko zatian, Euskaliari dagokion zatia dago aurreratuen, horre esan genezake azpiegitura lana plataforma ia osatuta dagola, faltako litzake hor bereziki Bergarako lotunea, azken finean obraren ardatza edo erdigunea edo horre kokatzen dute teknikariek, eta gero hor espero daiteke urte batzuk oraindik faltako dela egiteko, ze hor zatirik atzeratuenetan obraren 20%aren bueltan dabiltza, eta hor pentsatu behar dugu tunelak eta lanak luzatuko direla. Eta gero eratzen da bereziki tren geltokien afera eta hiriburuetako sarrerak egokitzea. Hor aurreratuena Donostian dago, eta gero Bilbon eta Gasteizen intzuten akordio bat Madrilek eta Gazteizek, Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak, eta erabaki zuten obra hori Eusko Jaurlaritzaren esku ustea. Alegia, Eusko Jaurlaritzak aurreratuko luke obra hori, eta gero ordainduko lioke Madrilek, kuporen bidez edo deskontatuz, ez? Espero daiteke horrela obrak azkartu egingo direla, Gipuzkoako zatia ere hola egin zuten, baina hala ere, atzo edo aurreko astean sailburuak berak aitortzen zuen, inaugurazioa 2028ra edo atzeratuko dela. 2028ra atzeratuko da, baina hori ere ikusi beharko da, ez? Nik uste hamarkada hau behintzat beharko dutela hori dena egiteko. Eta gero ikusten balin badeo edo zabaltzen balin badeo pizkat argazki hori beste herrialdetara, oandikan egoera, oandikan okerragoa da, ez? Iruñerritik Kastejonera dago zati bat obretan hasita, baina oso obraren hasierako zatian, bi azpi zatitan dago obra aurreratuta, besteetan atzeratuago, eta gero gelditzen da, Iruñerritik nolabait Mendebaldera edo Arabara lotuko litzateken zatia eta Euskal Herriarekin nundik konektatuko litzateken Nafar korridore hori, ez? Eta hor, bi aukera dituzte mai gainean, luzatzen nahi dira ere horrekin, bat da, sakanatik Gasteizera lotzea Euskal Herriarekin, eta bestea da, sakanatik tunel baten bidez Aralar zeharkatu eta Ezkio itsasoko lotura hori bermatzea, ez? Hau izan du da Madrilek hobetsi duen irtenbidea, baina Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak nahiago dute Ezkio itsasokoa, azkenian Ezkio itsasokoa egitea, askatuko lituzkelako edo utziko lukelako Berganako lotunea, gaur egun aurreikusten dena, baina lasaiago, ez? Baina obra hori teknikoki oso zaila da, ingurumen inpaktua ikaragarria daka, garestiagoa da, eta orduan Madrilek nik uste erdi baztertuta daukala, eta zai dagoela pixka bat, honila azkeneko oniritzia emateko, ez? Eta gero, iparraldeko zatia aipatu beharko genuke, eta iparraldean obrak oraindik atzeratuago daude. Hor dugu, Frantziko gobernuaren erabakia 2027 arte behintzat proiektu honi ez heltzekoa, ez? Orduan horrek esan nahi du, kasik sartuko garela, mendion erdikaldean, inoiz bukatuko balitz, Euskal Herrian dauden zati guztiak egitea.
Horrekin lotuta ez, atxerapenak, gainkostuak aipatu ditugu, oraindik ere egiteke dauden obra guzti horiek, desadostasun politikoak tarteko gainera, ematen du amaitu ezina den historia baten aurrean gaudela, gainera taldeko logistek aipatzen dute ez, dagoeneko eginda dauden azpiegitura horiek, lehenak egin zirenak, dagoeneko zaharkitutak gelditu direla, berriro ere horiek berrekin beharko direla, ez, beraz badirudi prozesua oso luzea izango da, ez dakit ikusten duzun amaitzeko aukerarik izango den noizbait. Hori da galdera zaila, ez? Pentsatzen dut Euskaliaren kasuan bai amaituko dutela, obrak oso aurreratuta daude, orain beste kontu bada ze kostea asumitu beharko den, hemendik amaierara bitartean, ez? Pentsa dezakegu egindakoaren inbertsioa, 5.000 milioikoa baldin bada jadanik, gutxienez 7.000, 8.000, 9.000 milioi eurora iritsiko dala bukaeran, ez? Elektrifikazio guztia egin behar da, gainegitura guztia kolokatu beharko da, horrek dakarren gastua handia da, gero trenak martxan jarri behar dira, geltokiak egin behar dira, gainera aukeratzen diren irtenbide guztia beti dira garestienak, ez? Tren geltokiak lur azpian egitea ere horrek ere teknikoki zailtzen du eta kostuak garestitzen ditu, ez? Hemen beti jotzen dugu irtenbiderik garestienetara, zaienetara, eta bar, ez? Horrek berak atzeratuko du dena, ez? Nahi esaten badiate apustu bat egiteko, dudik gabez nitzake ausartuko, baina bai ikusten dut behar bada Euskalia amaituko dutela. Orain, hasieran proiektatu zen Europako korridore horren ardatz moduan eta holakorik, ez dut ikusten, ez? Gehiago ikusten dut, tren azkar bat, hiriburuen artekoa, eta ez gero lotuko da noski Madrilekin eta Parisekin, baina, ohiko trenbideen bidez, eta orduan, egindako inbertsio horrek merezizun iritsiko gehan tokira iristeko, nik uste dut ez, baina hori politikoek erabakitzen dute, eta garbi dago politikoek apustu oso handia egin dutela proiektu hauen alde, eta horrekin gaur egun dagoen inpas hortan mantentzearekin ez direla konformatuko, ez? Bainaki Petxarroman Berriako kazetaria, eskerrik asko gurean izatagatik. Ni esker zuei, hurrengo arte. Galdera nagusienetako bat, ez? AHT-aren inbertsio guzti hau, obra guzti hau, 16 urte dagoeneko, askoz ere gehiago luzatuko dena, norentzat eta zertarako, ez? Hori izango dintzateke galderetako bat, bintzat, ez dakit nola ikusten duzuen, Carmelo zuke barre egiten zenuen, barre egin behar honen aurrean? Bai, barre baino nik uste etzipena eta zerrea pizten duela honek. Aspalditik, ez da, ikusi da disparate bat zela jatorritik, eta orain disparate horrek hartu den dimensioa, nik uste Iñaki Petxarroman kazetari bikainak nabarmendu egin duela gainera datu eta referentzia oso zehatzak eman da. Eta oraindik are zehatzagoak ere eman daitezke ze benetan krisian jarria dago Frantziar estatuan, Parisek ez du atzeratu egiten du, baina gainera zalantza eta interrogazio handiak planteatzen dizkio proiektuari, beraz, aurretik egiten zen fabulazio hura, ezer ezean gelditu da, ez da. Baina hala ere, nola proiektu politiko bat zen eta politiko estrategikoa EAJ eta PSOE-ren aldetik, erre nahi dute enpeinatuz da diru multzo ikaragarria sartuta saku horretan, saku zulatu horretan, nahi dute aurrera egin proiektuarekin. Guztiok ordaintzen dugu, eta guztiok pairatzen ditugu ondorioak. Ez da nik uste dut gainera, horrez gain, zema denpora daraman da zema diruta bar, hori da kontu bat. Bigarrena da, bizi ditugun garaiotan guztiz lekuz kanpo eta guztiz kontrakoa da proiektua, guztiz kontrakoa. Azken finean, geldituko da Euskal Herri barruko kasurik onenean, edo txarrenean. Euskal Herri barruko tokiko tren bat izango da, pentsasazu, eta Euskal Herriak hainbeste behar dituenean bestelako tren sareak, ez da? Gaur egun Bilbotik Iruñera joatea trenez, ezinezkoa da, platikan, Bilbotik Baionara ez dizut esango, da bitartean, alako proiektu mastodontiko eta ridikulo bat egingo da. Bueno, ikusi du gainera, EAJ beraren
barruan ere arazoa sortzen ari direla, ze agintari bi ikusi ditut, Aburto Bilboko alkatea eta Unai Rementeria diputaziokoa, interrogantea handi batzu planteatzen inkluso Bilbo barruko geltokiaren egiteko proiektuari ere. Eta Aburtok argi eta garbi izaten du gehiago atzeratzen bada, jentea fedea galduko du. Bueno, fedea galduta daukagu. Eta nik uste ja dimensionatuta nolako desastrea den proiektu hori eta nolako eskandaloa den horrekin jarraitzea. Eta nolako kaltea egiten digun ekonomikoa, soziala, gainera norentza da tren hori, ez da? Eliteentzat berriro ere, kasurik onenean. Bueno, eta eskandalu soziala, ekonomikoa eta ekologikoa. Eta hori da justu behar ez duguna. Ekologiko eta ingurumenean dagoeneko izan duen inpaktuari buruz zuk ere baduzu zer esan, ez da? Bizi duzulako gertutik. Ni txikitatik, arrasatekoa izan da ez, txikitatik bizi izan dute, zatxarete zelan sortu zuten, ze mesedegarria izango zala esan zuten, eta askar bukatu zela, bebai, eta bertako baserriei, zenbat, lur erosi eta halako desastre bat egin zuten. Ni akordeten naz, 2015an bekaria izan nintzanean, nire lehenetariko artikulu batzuk izaten ziren, hori 2021erako ja HTA, behintzat Euskal Herrian bukatu da egongo zela, esan dago 2028an, igual Euskadiko trenak hori, egongo die, ez? Baina, hori hiriburuen arteko tren azkar bat izango da, ez? Madrilera ez dakigu iritsiko denik, eta baita, ez dut uste, lehenengo, hasieran esplikatu zuten proiektua lortuko denik, ez? Eta nire ustez, ikertzekoa da, ez? Etorkizunean ikertuko dute HT-ren proiektua, egin behar ez den ejemplu bat bezala. Dena den, gaitzatatu behar dugu gaurkoan ere, urte hurren bat ere gogora ekarri behar dugulako, Guggenheim Museoak 25 urte, mendela urten bete dituelako gaur, eta hain zuzen ere hori ekarri nahi izan dugu gogora. Hogeita 5 urte, bendela orden, gazteenek ez dute Guggenheim bariko Bilbo bat ezagutzen, baina Carmelo, zuke ondo oroituko dituzu, ez? Une horiek zenolako desadostasunak ere izan ziren, garai zailak izan zirelako ekonomikoki eta inbertsio handia jarri zen Guggenheim eratzeko, mobilizazioak ere izan ziren, nola bizi izan zenuen une horiek? Bai, esan ni Bilbon bizi nintzen da bizi naiz, da orduan ikusi izan dut dana prozesu guztia, ez da, 30 urtetako izan da, 92an hasi zen proiektua, eta 2022an gaude, beraz, 30 urte dira, ez da, osotara inaugurazioa 97an egin zenez, orduan 25 urte ospatzen diren arren. Eta egia esango dizut nik halako sentipen kontradiktorioa dauzka Guggenheimekin eta salduko ditu laburrean. Nik uste batetik obra bera, arkitekturaren eta artearen eraikuntzaren ikuspegitik, obra bera bikaina da. Nik hori uste dut ezin dela ukatu edo zaila dela ukatzea, ez da. Oso originala da, horrek ere bere esplikazioa dauka beste proiektu bat zeukan Frank Gehryk lehenengo Walt Disneyri lotua, hain zuzen ere auditorio bat egiteko, eta Walt Disney fundazioak ezetza eman zion, da hango ideia bat ekarri zuen da zehaztu zuen hemen. Oso
eraikuntza prozesua oso interesgarri izan zen, nik ikusi nuen egitura nola egin zuten, eta gero egitura horren gainean, forma bigunak deitzen direnak, lehenengo diseinatu egin zituen gerik, gainera eskuz, eta kurioso da, marrazki bitartez, eta gero behar izan zuten prozesu bat, marrazki horiek, ordenagailuan, baina, klaro, aplikazio berezi batzuen bitartez, egitura bihurtzeko, eta egitura egonkor, ez da bat ere erreza alako edifizio bati eusteko begira zelako forma dituen. Orduan, ikuspegi horretatik izugarria da, ederra da, oso ederra da, ez dago zalantzarik. Baina gero dator Guggenheimi ematen zaion funtzioa, eta inkluso funtzio soziala, funtzio urbanoa eta erabilera, ez da. Da horrek asko kezkatzen hau, gaur egun bereziki kezkatu egiten hau. Begira zazu, ni egon naiz, enaute gonbidatu, suposatzen duzuek ere ez. Baina egunotan jarraipen egiten, ez da, albistegitan, da bar, da nik hurbiletik jarraitu dut hau, gaur bertan ere bai. Eta ondorio batzuk atera ditut, begira, gizarte eredu konkretu bat finkatzeko eta indartzeko erabiltzen den artelana da edifizia bera, ez da, eta barruko edukiak orduan. Ze erabilera egiten da artearena? Gizarte eredu bat oso elitezkoa, lehenengo ikusi, norbaitek broma egiten zuen, ez da, nola agertzen ziren gizonezkoa batez ere, atzako egunean, edo gauan, halako txorimaloak ematen zuten, ez da, beraien traje lujoskoetan, eta halako pajarita beltzoie jarrita eta bar. Baina ordezkatzen zuten batez ere elite eredu bat. Gero balantzea egiten den, inkluso komunikabide publikotan egiten den balantzea ekonomikoa da. Hau da, ze ekarpen, 25 milioi bizitari, ez dakiz zenbat milioi euro, ze ekarpen egiten duen, eta dana, zifra ekonomikoetan da, balantze ekonomikoetan egiten da. Baina, orduan artea zer, ez da? Eta ze funtzio ematen zaio horri. Turismoa aipatzen da, turismoa aberastasun bezala. Susmoa du turismo mota batzuk pobrezia ere badirela. Bestela, galdetu Donostiarri. Adibidez, ez da? Orduan, nik uste dut oso kezkagarria dela, nola edifizio eder hori eta artea bere edertasunez, erabilia izan daiteken lehenengo gizarte eredu elitista bat, hiperelitista bat egiteko. Gaur irakurtzen nuen prentza berean adibidez Guggenheimenen inguruan egin dituzten bogata guzti horiek, 400 piku onbidatu, ez dakiz zer, eta alako, eta beste horri aldean parekoan, Caritaseko ordezkari batek esaten pobrezia nola ari den goraka egiten Bilbon bertan. Eta nolako larrialdi egoera dauden ez da, ze gizarte mota. Eta Guggenheimek hori finkatzeko balio dezake edo balio behar du? Nik oso kezka handiz ikusten dut, ez da, jokabide hori. Gainera implikatzen da Jaurlaritza, Urkullu, berriro ere aipatzen dugu Urkullu, aipatzen dira elite ekonomikoak, El Correo bezalako komunikabideak, nik uste dut oso kezkagarria dela. Ze gizarte motatara bultzatzen gaituzte. Eta zertarako erabiltzen ari dira, edifizio hain ederra, Guggenheim Bilboko edifizio hori bezalako, eta artea zertarako ari dira erabiltzen. Zer nolako ikurra den, horri helduta ere, aipatu behar da, askok eta askok Bilboren eraldaketaren ikur gisa ere hartzen dutela Guggenheim museoa, lekuko izan delako hortxe Nerbio ibaiaren ertzean, desindustrializazioaren garaietatik turismoa, Bilbo ez zain gris baten eraldatze horretan, eta horrekin lotuta ere, Inigo Urkullu lehendakariak esandako hitzak, tolerantziaren ikur gisa ere hartu duelako Guggenheim museoa. Entzungo dugu. Se erige hoy como símbolo de apertura, encuentro y tolerancia, más necesaria que nunca en el mundo que nos está tocando vivir. También nosotros hemos sufrido la intolerancia. Lentxe hau aipatzen genuenaren arira, eta suntsitzen zaiatu zen tolerantziaren ikur gisa hitz horiek erabiki ditu Inigo Urkullu lehendakariak, Guggenheimek ez da nahi duena definitzeko, nola ikusten duzu, Maialen? Hori erabiltzea ere, orain hainbeste denbora pasata, ez dakit, estrategia ona izango dan beretzako, ez? Carmelok adierazi dago moduan Guggenheim, niri asko gustetan zaiz batia, baina ulertzen dut elite batzuentzako museo bat dala, ez? Ni gazton artean ez dute ikusten
jendia esaten ez, guazen Guggenheimeko obrak ikustera, ez? El diario.esen Bernardo Atxaga elkarrizketatu dugu eta berak esaten zauen, ez gaztentzako eta ez euskal artisten artean, ez? Badaz batzuk euren esposizioak Guggenheimen aurkezten dituztenak, baina bai artisten artean elite batzuk bakarrik, ez? Eta hori bai aipatzekoa da, ez? Ezin dugu astu ere, orain arte garbitzaileen arteko, Guggenheimen garbitzaileen arteko greba izan dena, ez? Nire ustez, museoak ikusi beharko, eta greba horretan museoak eukik zauen jarrera bere, museoak eukik beharko zauen, egin beharko luke hausnarketa bat, zenolako museoa bihurtu nahi den etorkizunean, ez? Eta bera, ari da, orain dela hilabete batzuk nintzen ikusten esposizio berriak, eta ari da, supuestamente, obra sozial batzuk jartzen, badau artista afrikano, lehen aldia izan da, artista afrikano bati obrak erosi nahi izan dituztela, ez? Eta obra horiek, ingurumenari buruz hitz egiten dute eta alakoak, ez? Nire gustako jaten, Guggenheim sozial bat ikustea, baina egia da ekonomia eta turismoari bakarrik begiratzen dute eta horrek elite bat bihurtzea edo eliteentzako museo bat bihurtu du. Carmelo, ados zaude Maialenekin? Zuk ere somatu duzu utzune hori euskal artistei dagokionean eta elitista den museo bat dela esatean? Begira, lehen abiadura handiko trenarekin ipini dugun adibidea balio dezake honetarago ere. Begira, abiadura handiko trena proiektu hipererraldoia, hipergarestia, bere funtzionaltasun erlatiboatasun mugatua izango duena abiatzen baldin bada, ez da. Horrek ze ondori dauka, inguruko tren asko ukatu egiten ditu. Claro, biztan da beti aukera bat egin behar da, autu bat egin behar da, ez da. Guggenheimekin, hor gastatu da, orain diote, ondo gastatu da, ze inbertsio horrek dakart trukean diru pila bat gero bueltan, ez da? Baliteke, baina hori egiteak zer ukatu du, ze bide ukatu du. Urkullu bera entzun dut orain gaztelera hitz egiten. Zein da euskal kulturaren egoera une honetan, zein izan zitekeen bestelako proiektua bultzatu eskero arte mailan eta kultura mailan oro har, ez da? Beti batek bestea baztertzen du, ez da? Eta gero dago, hori komentatu behar dut, ez da? Tolerantziari buruz, gazteleraz, Urkulluk esan duen ideia hori, bere jarrera erabat intolerantea da hori esan behar da. Zer da tolerantzia, begira, adibide bat jarriko dut, berak inguru horretan gertatu zen erailketa bat komentatu du, ez da? Eta Agirre ertzainarena oso ondo. Baina garai berean, da plano berean gertatzen da, etakoak izandakoa edo horregaiti zigortuak izan diren personak 32 urte pasatzen dituztela gartzelan. Hori ez da drama bat. Persona gazte batek bere bizitza ia osoa gartzelan ematea, ez da drama bat, ez du merezi aipamen bat. Ze tolerantzia, ze etika dago. Urkullu ari da etika oso sarkitu eta ideologia religioso baten interpretazio oso sarkitua eta atzerakoia egiten, eta hori ezin da egin kargu publiko batetik. Eta ari da baztertzen gauza asko eta jokabide oso maltzurra praktikara ematen da. Adibide konkretu bat emango du berriro, ez da? Maialen Arzalluz. Maialen Arzalluz, agian berak ez daki, baina jakin beharrekoa da, hegoaldetik iparraldera ihes egindako errefuxiatu baten alaba da. Maialen Arzalluzek bere etxe ondoan ikusi zuen nola Ion Parot atxilotu egiten zuten eta ikusi du 32 urte gartzelan egiten. Eta egin du kantu bat, bertso bat kantatua. Eta modu nahiko simplean, baina oso adierazgarrian, manifestatu du drama hori, tragedia hori. Tragedia ez da bakarri jentea hiltza, tragedia 32 urtez gartzelan egotea, tragedia handi bada. Eta hori azaldu duze gertatu da Urkulluk zuzentzen duen EITBek zentzuratu egin du hori. Ordan hor ez dago tolerantziarik, bat ere tolerantziarik, da hori salatu egin behar da. Tolerantzia oinarri demokratiko eta berdintasunaren gainean egin behar da. Eta drama guztia konsideratuz. Ez bakarrik batik politikoki konsideratzeak komeni zaizkion dramak. Eta hor dago begi bakarreko begirada eta oso maltzurra eta oso desegokia egoera demokratiko bat antolatzeko. Hori esan behar da.
Beno, mende urren ez, 25. urte urren hau gogoratzeko dena den Euskal Autonomia Erkidegoko biztanlek doainik joaneko dira hilabeteotan Guggenheim Museora, beraz aukera hor ere badago gazteentzat ere Maialen, ez dakitzuek joateko aukera hori izango duzuen edo... Fango gare, baina, claro, ontxe doaini jartzen dute, baina urtean zehar euro balixo dago, eta ez da inongo errebajarik ez gaztentzako, ez orduan, alako, horregatik da eliteentzako museo bat, ez. Bai, ni egon naiz askotan, lehen esan dut, jarrera kontradiktoria daukadala museo horren aurrean, ederra da bera eraikuntza eta ederra dira ere egiten diren erakusketa asko, nik nazioarteko erakusketa asko ikusi ditut hor da disfrutatu oso ederrak, ez da, eta euskal artistenak ere bai, bat memoragarria egon zen Oteizarena, benetan memoragarria, antologikoa, eta halako gauzak ikusi izan ditut, ez da, baina, beste guztia, esan dugun beste guztia hor dago. Ezin dira artea eta museoak erabili gizarte eredu elitistak eta baztertzaileak finkatzeko. Hortxe, galditzen da mezu hori ere gaurkoan amaitu behar dugu sorazaldia, eskerrik asko Maialen Ferreira eta Carmelo Landa beste ingurean izatagatik, eta ardubietatik aurrera egureko albiste nagusia Karolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan.